urte baten ziar, klasiak eta gero, notiak hartu, saiatuko naiz. Liburu bat eitzen, eta orduan ja hasi nintzen, porque ni tailerrian eta gauzenian bebai ez dakat un guion, ez? Zer improvisatzen? Claro, respiramos vida da, segun ze momentu bizi garen, eta taldian ziak bebai berdin pasatzen da. A ber, lehenengotik zelan junda hastia, zelan gaude, zer dakagu pendiente. Ni euren gainean nago begira. Tensioak eta hori bebai ikusteko, nun kokatzen dira gorputza bebai ipintzen da liburuan. Zergatik, dakagu bai gorputza fisiko, baina gure gorputz energetikoan sartzen dira emozioak. Eta orduan, hor doiaz. Segun ze emozioa dakagu, kokatzen dira iztarrixan, sabelan, katila baten. Azten garanean arnazketan, lehenengotik emozioakin konektau behar dugu eta esan behar dugu ze emozioa edo sensazioak adibidez. Ze sensazio da kasu? Ona? No, txarra? Ez, pizka gehiago. Orduan, aberazten dau, pila. Azten garanean arnazketa kontziente egiten edo saiatzen pauso batzuk egin. Eta da, pausoak, atentzioa ki behar dut, ez? Mindfulness esaten da, no? Atentzioa da, nire gorputzian egotia, edo atentzioa eta intenzioa. Zer nahi dut? Ja buru sartzen da hor. Zer nahi dut egitea? Nahi dut, adibidez, birika hastia aktibatzen. Eta etzen dugu, movimenduan bidez, gure burmuina azten da jasotzen informazioa. Eta orduan, bapatian erazte etzen da. Beru sortzen da, energia sortzen da arnazakin, eta bero horrekin, juten gara. Bai hemendik, edo bai egoitik bera, edo bai buruan, edo zein lekuan, gorputzeko lekuan.